Oso polita zara izatez, ni neuen naiz itxusia. 10 urtean eskutxo honek zer digun erakutsia. Zure bularrak, zure besoak, ta nere indar gutxia. Zeu zara nere erakarmena, ta zeu nere nagusia. Orain lastan bat, orain keinu bat, eta gero igurtzia. 5 behatzotan ez da kabitzen nere maitasun guzia. Nere maitasun guzia. Atz txikitxo bat, atz luzetxo bat, ta behatz bat gizen gizen. Bakoitzak bere funtziotxoa, ta bakoitza bere izen. Eskua eman eta ez gara, promenan gutxi ibiltzen, baina gau batez hasi liteke, bizitza oso bat zailtzen. Hemen ari naiz nere burua, madarikatzen, epaitzen. Zaplasteko bat emateraino, nola ailegatu naizen. Nola ailegatu naizen. Berriro ere nahiko zintuzket, Espainetan muxukatu. Berriro ere nahiko zintuzket, beso hauez besarkatu. Gauza txiki bat esan nahi dizut, begitara begiratu. Nik maite zaitut barru-barrutik, naiz izan bi esku antu. Ara itztxo bat esku honetan, idatziko dut barkatu. Nahi ez baduzu, utzi ezazu, eta nahi baduzu hartu. Eta nahi baduzu hartu. Amets Hartzailu Santia, 30 urteko hendaiarra. 4 aldiz irabazi du Nafarroako txapelketa eta 3 Xiberu, Lapurdi eta Baxenafarrekoa. Txapelketa nagusiko bere 3. finala izango da hau. Personalki nik
atzera begiratuta eta pixkat memoria harakatuta oso egun seinalatua niretzat. Oso emozio eta bizipen intensoko egun bezala gordetzen ditut eta seguraski memoriaren mapatik desagertu ez diren puntu berezi batzuk. Eta aurrera begira ilusioa neurri hortakoa, bai personalki, baina bai kolektiboki ere. Nik uste dut bai berso mugimendu bezala, bai herri mugimendu bezala, festa handi bat dela eta euskaldunok ez ditugula hainbestetan izaten geure izatea gisa hortan ospatzeko eta geure hizkuntzaren jiran hain intensoki ospatzeko egunak, eta orduan neurri hortan aprobetxatu behar dela. Nik lehenengo finala oraintxe 20 urte, 93an, Belodromoan eta Andoniren lehenengo txapela, Unairen lehenengo finala, eta nik gogoan dut 10 urte bete berria, artean mutiko eskorra nintzen. Eta aitarekin eta joaten nintzen saio asko ikustera, baina aita artean hegoaldera etzen pasatzen edo justu orduan txapelketa hortan pasatzen eta finalerdietan kantatzeko espreski. Beraz, artean etzen beste egunetan eta pasatzen eta Osaba batekin joan nintzen finala ikustera. Osaba etorri zen goizean Hendaiaren ere bila eta arekin eguna pasa nuen eta familian pasa genuen. Jendeak nahi duen neurrian sinistuko du, baina ni oso lasai egoten naiz normalean finalaren aurreko egunetan, behar bada bezperan eta bai pixka bat sentitzen duzu badatorrela, baina normalean ni nahiko lasai egoten naiz eta aurretik behintzat nahiko gisa arruntean pasatzen ditut egunak. Ez dut nik egun hori nire egutegien bukaeratzat jotzen, orduan aurrera begira ere segituko du denborak eta bertso ibilbideak normal, eta dimentsio eder hori kendu gabe, baina relatibizatzen dut pixka bat egun horren garrantzia bai iritsi arte behintzat, eta horrek patxara bat ematen dit. Orain arteko esperientziatxo hori badut, eta esperientzia horrek esaten dit, importantea dela finalera ahalik eta gutxien nekatua iristea. Hasten bazara gehiegi estutzen eta gehiegi pentsatzen eta kalkulatzen eta estrategia bat sortu nahian eta zure zortziko handi zortziko txiki puntuari erantzun denak pauso guztiak markatzen, ni uste dut nekatuta iritsiko nintzatekela eta nahiago dut freskura puntu batez eta inozentzi puntu batez hartu finaleko eguna. Ez diote egun horri txapelaren perspektibatik inola ere begiratzen, nahiko berso badaude, nahiko ariketa egin beharreko, nahiko disfrutatu eta hein batean sufritu beharreko pasadizo badaude, eta horiek albezain ongien txukunen finen eta jendeari albezain ez dakit, sentimentu beroenak eta hitzik sarkorrenak helaraziz egin asmo dut eta gainontzeko guztia egia esango dizut nahiko abstrakzioan ikusten dut eta asko relatibizatzen dut matematika kontu hori. Lehen esan izan dut eta aski motibagarria bazait bersotan ongi egin nahia bera, bersotan ongi egite hori gero beste zerbaiten sinonimo bihurtzen ibili gabe. Orduan bersotan ongi egin nahi horrekin gelditzen naiz eta distantzia handi xamarrera ikusten dut beste guztia.